Egunon, Juan Martín. Gaur, destapeaz hitz egiten ari gara. Ole! Eta esaten ari nintzen bezala, asko gustatzen zaidala emakumeen gorputz biluziak ikustea, baina hauxe eskatzen dut. Mutilak ere horrelaxea esatzea, denok goza dezagun. Ero, mesedez, ezin duzin etxi. Beretan gabitzara? Bai, Pablo, benetan? Giza gorputza oso ederra da. Zergatik ez ikusi? Hombre, ni ezin duten pelotas jarri por razones laborales, porque aurrezko handia dago. Ez joder, arrisku da. Bueno, ara, Arategian. Ez, joder, ara hor nere irrintzia. Iritzia. Izaskun? Pupa biztan, ederra lotzi ez? Pupa biztan? Larrutan. Larrutan ez, neska. Larrugorritan. Oh, pero oxe, larrugorritan. Larrutan... Batak bestea dakar. Ta zer? Nolatan egingo dugu bestela Bibliako ura? Creced y multiplicaos. Hazi eta ugaldu. Nola? Jainkoak agindu bezala.